Loa eta Laiaren ikuskizuna zertan datza, zer aurkituko duzue bertan? Beitu Loa eta Laiaren hainbat kanta abestuko ditugu, koreografia txikiak ere egongo dira, irudiak ikusiko dituzu eta hainbat sorpresa ere ezin ditugunak momentuz kontatu. Gazia eta gozoa, ikua zagarrondoa. Euskal Herrian bizi diren umetxoentzat maitasun eta mimo handiz egindako ikuskizuna da. Eta batez ere, euskaraz. Beraz, Erdu, zatoz gurekin bizitzera. Airean dantzandoa.